Kaixo herritarrak. Dakizuen bezala, COVID-19aren osasun krisian murgilduta jarraitzen dugu. 12 bilabonako azken astetako datuak txarrak eta kezkagarriak dira. Kasu positiboak gora egin dute nabarmen eta COVID-19aren eragina biderkatu egin da gurean. Gogoan izan nahi ditut, positibo eman edo etxean konfinatuta dauden guztiak. Animo eta eutsi, zuekin gaude. Erakunde publikoak eta osasun sailak ezarri dizkiguten segurtasun neurriak zorrotz eta txukun bete behar ditugu. Mundu guztiak berdina esaten badu ere, arau hauek betetzea benetan garrantzitsua da. Badakit, aldi berean, zaila egiten zaigula gure harreman sozialak mugatzea. Elkarrekin ezin ibiltzea, kuadrillakokin ezin bazkaldu edo afaldu, poteoan ezin ibili, elkarri ezin besarkatu. Hau dana betetzea eta hola egin behar izatea oso gogorra da. Baina oraingoan esfortzu handi bat egiteak dagokigu. Gure bizia eta osasuna dago jokoan. Gu guztion etorkizuna, 12 bilabonako etorkizuna. Baina zentzuz eta arduraz jokatzen badugu, guztion artean lortuko dugu birus hau gainditzea. Azkenik, ezarri diren neurrien ondorioz, sufritzen ari diren herritar guztiak ekarri nahi ditut gogora. Batez ere, ostalaritzako profesionalak. Asko dira, ostalaritzaren familia osatzen duten langileak. Zerbitzariak, sukaldariak, banatzaileak, hornitzaileak, garbitzaileak, eta abar eta abar. Eta egun batetik bestera, beraien lantokiak ixtera behartuak izan dira. Beraien etorkizuna nolakoa izango den ez dakite. Baina argi izan, 12 bilabonako udala, beti bezala zuen ondoan egongo dala laguntzeko prest. Eta neurriak uzten diguen bezain pronto 12 bilabonatarrok berriz ere zuenean izango garela. Hemendik, erakunde guztiei eta Eusko Jaurlaritzari bereziki eskatu nahi diot sektore hau salbatu nahi badu, jar dezala martxan plan bat eta laguntza publiko duinak eta azkarrak eman ditzatela. Besterik gabe, animo, besarkada handi bat eta aurrera. Denon artean lortuko dugu eta.